Arratsalde on guztioi. Politikaren etorkizunaz solasean zikloarekin jarraitzen dugu eta gaurko saioaren gaia ekonomia eta finantzak izango dira. Bi gonbidatu dauzkagu gaur gurekin. Alde batetik Javier Larrañaga. Javier Larrañaga Gipuzkoako Ogasun eta Finantza diputatua da, bigarren legealdiz jarraian. Eta Javier izango da saioaren lehenengo zatian hitzaldia eskainiko diguna. Esan bezala ekonomia eta finantzi buruz, sarrera bat egingo du egoera orokorraren berri emanaz eta pixkanaka gure lurraldera etorriko da. Eta Javierrek gurekin konpartituko ditu gaur-gaurkoz zeintzuk diren gure aukerak, gure mugak eta zeintzu horretan zeintzuk erronka zabaltzen zaizkigun. Eta Javierrek hitzaldia eskainita gero, gure bigarren gonbidatua sartuko da. Bigarren gonbidatua Amaia Legorburu da. Amaia zuzenbide ekonomikoan aditua da. Lurraldeko garapenean, enpresen alorrean bereziki auzi legaletan eta fiskaletan aditua da. Lausomenko bazkidea da gaur-gaurkoz. Eta horixe izango da gaurko egitasmoa. Bi gonbidatu, lehendabizi hitzaldia, gero solasaldia. Eta hala tokatuko balitz, entzuleok badakizue aukera daukazuela zeuen oharrak edo galderak egiteko eta tartea izango bagenu, horri ere arreta ipiniko genioke. Nire aldetik besterik ez, bai Amaiari, bai Javierri gure esker onak eman, gonbidapena onartzeagatik, eta zer esanik ez, ekainako 24 bezalako egun berezi batean eta gainera bazkalostean. Beraz, sarrera eginda, Javier, nahi duzunean zurea da hitza eta mila esker bidoi. Oso ondo, Andoni, eskerrik asko. Eskerrik asko lehenik eta behin Mondragon Unibertsitateei gonbidapen honeatik eta aukera honeatik. Eskerrik asko baita ere Amaia, solaskide izateagatik. Eta konektatu zaten guztioi, nire errespetuez, atzaldeko lauretan eta ogasuneko gai batekin zuen meritue badaukezue. Jarri dut, edo saiatuko naiz konpartitzen presentazio bat, pixkat gioi bezala erabiliko dut, eta ordu erdi bueltan nahi nukena da 4 puntu hauek landu. Alde batetik testu inguru ekonomikoen, ez gara datuekin asko mareauko, baina behintzat zifra konkretu batzuk mundu mailatik hasi eta Gipuzkoaino. Finantza publikoen inguruen bai, pixkat ze suposatzen duen. Eta hemen pixkat gehiago zentrauko naiz estatu mailan eta gure kasuen. Etorkizuneko helburuek eta erronkak, egoera honek zerbait aldatu ote duen edo ez. Eta gero, gogoetak 4. puntu bezala eta 4 gogoeta izango egina, pixkat, etxeko lanak bezala iruditzen zaizkitenak. Lehentzienak eta oraindik izango dienak baita. Beraz, testu inguru ekonomikoei dagokionez, pixkat aurrekari bezala esan, kasu honetan, COVID-19 eragindako krisi hau, oso bortitza izan dela, intentsitate handikue eta oso denbora gutxien egin dena. Eta horrek, bere, obviamente, alde positibo bilatzi ez da erraza, baina nik bai izango nuke azkartasun horrek eta intentsitate horrek eaman gaitula danok, bai gu, bai enpresak, bai gobernu eta erakunde ezberdinek, erabakiak azkar hartzea. Eta nik sentsazio dauket lehenengo aldiz, inkluso Europa bate ikusi detela, erabakiak hartzen, igual, estatu batutan ohituta gauden bezala. Hau da, lehenengo momentutik neurri asko jarriez eta kalibre handiko munizioa jarriez. Askotan, gauza hauen txarra izaten da, pixkanaka eta sobreto erabaki zailek pixkat atzeatzen juten diela, eta deterioro horrek gero motxila handile suposatzen du askotan, benetan berriz aurrea ateatzen. Beraz, zerbait ona bilatu beharko bagendu, kasu honetan izango litzateke, behin baino neurri azkarro eta behin baino neurri handilo jarri dela mahai gainen, eta orokorrean ikuste dut neurri aldetik ondo asmautako neurriek izan dira.
Berakada oso ondoia izan da eta mundu osoen izan da, gero ikusi ditugu zifra batzuk. Eta irteeran inguruen, nik uste evoluzioa damakigu, hasiera baten V bezala, hau da, azkar ateako ginela esaten zen, gero U bat bihurtu zen, orain L eta hitz berri bat ikasi dugu, V asimetrikue baitare, nik uste dut gehiago Nike simboluen itxura hartzen dula, baina egile da 2020erako ez bada erreza jakitie ze gertatu leikeen 2021erako oraindik eta zailo dela. Dakiguna da 2020 zaile baldin bada 2021 batez be erakunde eta finantza publikoen ikuspegitik oraindik eta zailo izango da. Gero saiatu naiz pixkat horri buruz hitz egiten. Baina, dana dela, nik uste baikorrak izan behar duela, prezio bertan ez dauke konparazioik, baina beti ere zuhurtzi baten barruen. Hau da, baikorrak izan behar dugu, baina okerreneako prestatu egin behar dugu. Datu batzuk hartzearren, eta hauek gaur atzaldeko 3 FMIk justo prentzaurrekoa egin du, nik uste dut oraindik nahiko diela, eta hau da egin deben eguneraketa datuena. Aurreko datuekin alderatuta, apirileko ezien aurrekoek, gauzak okertu indie, eta okertu indie bastante. Beti esan izan dugu, mundu mailan gu ibiltzen ginen bezala, mundu 3% hasten zala. Pasatzen zana zen, mundu garatuek eta garatu bidien daudenak oso ezberdin hasten ginela. Ikusten badeu, 1,7ko hazkundie hartzen gendun 2019erako aurreikuspen bezala, 2,9 hortatik, baina 3,7 hazkunde bat ikusten gendun garapen bidien dauden lurraldetan. 2020erako eta 2021erako aldatu egin ditu, eta oraintxe pegatu ditut datu hauek, eta lehen apirilean esaten bazeben mundu mailan 3% jaitsiko zala, 3% negatiboa, orain ja ikusten dugu ia 5% hilo debela behaien aurreikuspena. Eta gero 2021eko kasuen lehen esaten zeben 5,8 positibo hazkunde izango zala, orain 5,4. Egile da, gero pixkat gure inguruko lurralde eta joten bagea, bai esaten jarri debena da, gehiago bajoko gehala, hau da, 2020 urte okerro izango ala, baina 2021 positibo jartzen debe lehen esaten zebena baina. Beraz, hemen ikusten badeu, behaien aurreikuspenan arabera, 2020 eurogunie 10% jaitsiko litzateke, gero 6% hilotzeko 2021, eta guretzako oso importantie dien, Alemania eta Frantziai begiratzen baldin badiogu, egile da, aurreko urtetane oso hazkunde bajuekin zetozela, baina benetan, eta bereziki Frantzien kasuen, dexente okertu da aurreikuspena. Apirilean esaten zeben, 7% jaitsiko zala, eta bain ja 12% igo dela. Guretzako, Gipuzko bezala eta Euskal Autonomia Erkidego bezala, bai Frantzia eta bai Alemania gehien asaltzen dion lurraldiek, beraz, guretzako importante izangoa behaiek nola evoluzionatzen da den. Estaduen kasuen, baitare okertu egin debe, lehen 8% jaitsiera estimatzen zeben, eta bain jaile 13% jungea. Beraz, garbi dago 2020 urte zaila izango ala, gero ikusi beharko dana da 2021eko hazkunde hori nola datorren. Garapen bidien datozenak, en cambio, ikusten duguna da jaitsiera txikillo izango ala, 3%ko jaitsiera bat sartzen debe, eta gero hazkundia, pixka gehiago, hile 6% ibiliko litzateke. Kasu honetan, zifrak okertu indie, baina ez garatutako ekonomiek bezala. Hortiken etortzen magea Euskal Autonomia Erkidegoa, azkenengo Eusko Jaurlaritzan prebisioek izan ziren 8,7 jaitsiko dela barne produktu gordina 2020an eta 6,7 haziko dela 2021.
Hemen jarri detena, hau da, barne produktu gordilen evoluzioe 2006-tik, Gipuzkoako da hau, eta gero indetena da, EAE mailako zifra berdinek, hau da, bai jetxira aldetik eta bai igoera aldetik, zifra berdinek jarri ditut. Ikusi lehikezue, 2008-ra juten bagea, kasu hartan 6,5-eko jetxiraz jetxira ikusi gendula, eta gero, W bezalako bat eintzun, eta oraindik eta gogorrago izan zen hemen 2012-2013 urtiek. Hemen enpresak normalien ondo kapitalizauta daude, berrinbertsioako kultura asko dago, dibidenduk ez partitzena, baizik eta dirue enpresan geratziena, eta ondo kapitalizatze horrek eta kompetitibo izate horrek, ondo asko lagunduzun 2008ko jetxira hortan, baina ja 2012-2013 aulo harroko zituen. Egile da, hortik aurrea, izan ditugula ia urte batzuk, hazkunde oso handikuek, 2015-16-17, eta bain ikusten dezue zenbateainoko jetxira aurre ikusten den, 2008ko baino handi jogue. Hoxe beraz, salmentatan ikusten badeu, hemen W bezalako bat ikusiko deu, hauek beti die hazkundiek, hau da, urteroko hazkundiek. Eta 2016-ek endute, nun 2015-an pare intzun, honek esan nahi du 0,4 bakarrik hastizala, ikusi dezakezue 2017-2018 oso hazkunde, hau da, salmenta handiko urtiek izan ziren. Gero ja 19 jaisten gentozen, eta hau da, apirileko datuen, ikusten dezue ia 114 jetxi dela. Egile da, hemen oendiken goizo da, ikusteko, eta, sobretodo, zerbitzu sektorien jetxi da asko, gutxina industrian jetxi da, baina, hemen hilabete jun beharko dugu ikusten ze gertatzen da. Eta, aktibidade honebeak eta salmenta hauek, ekarri zebena izan zen, enpleguen hazkunde handile. Bai enpleguen, eta bai soldatatan puntu gehiago gutxu gara bera, betire masa salarial bezala ikusita, eta hemen 15-etik 19-ra egizan enpleguen datuek oso onak izan die, eta Gipuzkoan de hecho langabezien tasak oso bajuek izan die. Hemen ariketa beha indet, hau da, -7 eta 5,4 die Eusko Jaurlaritzak EAE mailan aurreikusi ditunak. Egile da, Gipuzkoan kasuen historikoki, bintzat azkenengo urte desentetan, beti ongeala 2 puntu azpitik gutxi gora bera EAE mailako mediatatik. Beraz, ikusi beharko deu, bai hogeie eta bai hogeita baten nola konportatzen edo nola juten dan gure ekonomia. Beraz, datu ikuspegitik, eta hemen datuek daude, egia esan pila bat, batzuk optimista ho, bestiek pesimista ho, baina bukaeran, puntu bat iristen da, nun ja, 8 jetxi, 9 jetxi, edo 7,5 jetxi, esan danak, berakada oso ondile die. Beraz, ni ez nintzake mareuko asko datuetan, eta bai geroko nintzake impactu oso ondile izango gala, eta benetan, oain hemen, ekainen batetik, hasi dela faseik importantena. Ekain arte, alarma egoera izendatu zanetik, pixkat desordeneko momentu izan da, eta nik uste dut hartu dien neurriekin, neurri honak izan diela, neurriek ez ditu inoiz kasu danak, kasuistika danak eta espektro osue harrapatzen, baina orokorrien nik uste dut neurriek oso onak izan dira. Pasatzen da, ekain hontatik eta jarduera hasten da bezala, niretzako beste fase baten sartu gea urrengo urteko martxo apirila arte gutxi gora bera. Zergatik urrengo urteko martxo eta apirila? Martxo eta apirila tarte hortan bukatuko dielako urtebeteko karentziek, bai elkargi, bai iko, hau da, kreditu eskaintza edo likidezile mantentzeko eman dien finantziazio iturri hori danana. Eta egile da, hemendik epe hortaino, bankake evoluzio zaila emango dula, ze normala izango litzateke, morosida ikuspegitik,
hazkunde bat izatea, eta puntu batea iritsiko da, nun abal publiko horiek refinantziatzea benetako prueba bat izango da. Eta segun personak eta enpresak nola egiten deben rekorrido hau dana, basamortu estiloko hau, askontzako urrengo urteko lehenengo trimestre bukaera hori momentu oso importante izango da, eta kasu batzutan suertatu leike baina altua izatie saltatzeko. Beraz, oso importantie nola juten dan hilabete hauek, nola konportatzen dien, bai eskaerak, pediduek, pixkat nola juten dan mundue konfiantza hartzen, ze bukaeran gure dauzkeun enpresa sariek asko eta asko gehienak esango nukenik inbertsioekin lotura daukebe, bai makina ikuspegitik, instalazio ikuspegitik, makina herramienta, inkluso automazio ikuspegitik bai, bukaeran persona fisikoentzako inbertsio bada. Eta inbertsioek egoteko konfiantza berberezkoa da. Beraz, oraindik nik uste dut mundu mailan konfiantza hori rekuperatzen joan behar dula, eta konfiantza hori rekuperatu arte zaila dela berriz inbertsio mailak iristia. Eta inbertsio mailak ez badie iristen, gure enpresa askok, nik uste dut eskaerak faltatzeko arriskue egon leikela. Finantza publikota salto egin da, finantza publikotan gertatu dena da, eta gertatzen ari dena da, alde batetiken, diru bilketa ikuspegitik jaitsiera oso handile daukeula, jarduera ekonomikoa geratu dalako, beraz horrek, noski gure finantza iturriek agortu ditu. Era bertan, suspertze eta ekonomien suspertze hortan laguntzeko, eta baita ere batez be, orain arte ondo zebiltzenak, basamortu hontan laguntzeko berriz behaien velozitate arbau arte, hartzen ari gehan neurrieke kostu bat daukebe. Eta gero, hirugarren eremu baten, dauzkegu, bai osasun mailan, bai garraio publikoen, bai babes sozialeko sarien, dudai gabe gastuen igoera bat daukeu, eta igoera bat izango dugu. Beraz, diru iturri, sarrera gutxillo, eta behar gehiago dauzkegu. Karo, hori hola izan da, adibidez, estatura juten bagea, estatuek aurreko urtean defizita jaitsi behartzun 0,75 puntutan. Eta emaitza izan da justu kontrakua. Defizita hasi du 0,6 puntutan gutxi gora bera. Beraz, dakarkilen defizite nahiko handile da. Krisi honen ondorioz, Airefek, por ejemplo, egiten duen estimazioa da defizite 10% inguru ibiliko dela. 11%, 10%, 11% hor ibili leikela. Eta zorpetze maila, barne produktu gordinen 115, 117 iritsi leikela. De hecho, gero esaten du, eta berriz oaingo egoerara bueltatzeko zenbat denbora beharko genduke etxeko lanak egiten junda. 2028 espero du bueltatzie gaurko mailara. Eta gaurko maila zorpetze ikuspegitik ez da bajua. Hau da, 195, 196 pasatxo barne produktu gordinekiko. Karo, honek esan nahi duna da, momentu honetan oraindik ez dago garbi, Europako ze diru laguntza izango dien eta ze finantziazio mekanismo, baina nik uste garbi dauna da, ekilibrio edo orekatze plan bat ezarriko dula Europak, defizit hori zuzentzen juteko. Karo, lehenotiken historiala ez da ona, horrek jartze zaitu egoera baten, nun diru sarrera gutxillo, behar gehiago, eta ez daukezu kapazitateik, diru laguntzak ez daukezu kapazitateik, benetan politika kontrazikliko bat egiteko. Kasu honetan, Alemania egiten nahi den bezala. Eta ez dugu ahaztu behar, krisi garaien kontrazikliko izateko,
gauzak ondo dikustenienek kontrazikliko izan behar dela. Hau da, diru sarrera daudenien eta ekonomia ondo dikunien, kajoi bete egin behar dela, zorra jetxi egin behar dela, gero behar dan momentuen atera alizateko. Gure kasuen, Gipuzko mailan, hau da diru bilketan izan den evoluzioa azkenengo urtetan, 2005-etik jarri dut, hartara ikusteko 2008ko jetxiera hori, eta hemen guk gauza bat dauko oso ona, eta da eskumenak dauzkegu. Baina ez dugu ahaztu behar, gure eskumenak arrisku bakarreko eskumenak dira. Hau da, diru bilketa jaisten denien, inok ez digu, edo guk ez daukegu finantzazio iturri bat zulo hori betetzeko. Egokitu egin behar dugu. Hemen ikusi lehikezue, 2008ko egoera hortan, 1.000 milioi galdu ginen. Gipuzkoan. Eta hortik aurrea, diru bilketa inoiz baino handilo izaten junda, 2008ko 5.137 milioi espero ginen, ikusi lehikezue, 2017-tik aurrea, aurreko rekorra, 2007 zeon rekorra, justu krisi aurrekue gainditu gendula, eta aurreikuspen ontatik, edo aurrekontu ontatik, pasatu geha beste onta. 4.128. Beraz, hemen egia, hemen 1.000 milioi dijuzte, baitare. Orduan, honek, dudai gabe gure baliabide erabilgarritan asko erasaten diu, eta guk hartu duen erabakia izan da, okerreneako prestatzea. Hau da, honek guri aurrekontuen 200 milioi suposatzen dizkiu, eta egin dauna da, ariketa egin eta ariketa prestau, jeitsiera hori asimilatzeko. Gero urtie hobeto juten dela, horrea derrepente egokituko gea. Baina bazpare, lehen esaten genduna, baikorrak izan gaitezen, baina bazpare zuhurtziaz jokatu eta prestatu gaitezen okerreneako. Eta egin deuna da, ariketa bat. Ariketa hortan, garbi eukenduna zan, oinarrizko zerbitzu batzuk eta momentu hontan bultzatu beharreko apustu batzuk, lehentasunak ezarri behar genitula eta nolabait blindau egin behar genitula. Gure kasuen, gizarte politika eta promozio ekonomiko izan die blindatu ditugunak. Hau da, guk ezin deuna da, erabakik ezartzeatik, puntu batea iritsi, nun oinarrizko zerbitzuk emateko orduen arazoek izatie geneuzken finantzazio ikuspegi batetik. Beraz, egin dena da, bai gizarte politika eta bai promozio ekonomikoa, lehena, obviamente, eta bigarrena momentu hontan lagundu inberdalako ekonomia suspertze hortan blindatu egin ditugu, baina gero baditugu baita ere beste gastu gehigarri batzuk, adibidez garraiotan, lurralde busekin, edo babes sozialeko eskematan, eta bar, baita ere zaindu beharrekoek eta blindatu beharrekoek. Beraz, urte hau zaile da, baina aurreko urtetako, azkenengo 3 urtetako aurrezki eta gordetzen jungean gauzakin egin ahal izan dugu, baina 2021 momentu honetan ez dugu espero diru bilketaz askoz gehiago izatea, beraz momentu honetan 2021 konpontzeko beharrezko izango litzateke zorpetze maila bat ahalbidetzea. Hori oraindiken, aukera hori ez daukagu irekita, estaduekin espero dugu puntu batea iristie, nun hori posible izango dan, eta momentu honetan aprobetxatu egin behar dugu finantzieroki indartzeko eta apustu horiek egiteko. Ahaztu gabe, 2022tik aurrea, gehiena jota, Europak berriz orekatze plan gogor bat ezarri leikela, eta estaduei jartzen maio guk ere izango deula. Beraz, badaukegu erronka bi gauza hori egiteko. Apustu egiteko, oinarrizko zerbitzuek babesteko, baina era bertan baita ere, pixkat bista bat eukitzeko
Europak ezarri leiken orekatze plan horietan. Hori esan da, etorkizuneko helburuetaz, ez? Orain asko hitz egiten da erronkai buruz, etorkizuneko helburuei buruz, mundue aldatu aldan edo ez aldan aldatu, edo zenbaten aldatuko dan, gure ustez, etorkizuneko helburu ez da aldatu. Guk orain arte, gure plan estrategikoen helburu nagusi bezala daukeu Gipuzkoa desberdinkei gutxieneko lurralde izatea, oda ezberdintasun eta desoreka ekonomiko gutxieneko lurralde izatea, eta hori ez da aldatu. Egia da momentu honetan koiuntura bat bizi deula, egia da momentu honetan mugimendu batzuk eta indar batzuk helburu honen kontra joko debela, ze krisi danetan desberdinkeria handitu egiten da, baina helburu bezala ez da aldatu. Hau da, guk jo nahi gendun lekua bertan segitzen du, eta egia da, erabaki gehigarri batzuk hartu beharko ditugula eta kontuen hartu beharko ditugula krisi hauengatik, baina helburue berdina da. Eta helburu hortan, gainea, nik uste eta askotan ez diala kontziente, nun gauden. Zekara, guk esaten dugu, desberdinkeri gutxieneko lurralde izan nahi deula, eta, egile da, inequality, desigualdade, oso asko aztertzen nahi dien terminoak diela, momentu hauetan, baina igual ez gana kontziente da nun gauden. Ze hemene, badakigu mendi tontorrea iritsi nahi deula, baina nundik abilatzen gean, askotan aldi egoten da. Eta gure kasuen, nik uste dut ez gea nahiko kontziente o askotan kontziente, benetan puntu baten gaudela oso puntu ona dana. Ez gea kontziente, Finlandian pare gaudela, desberdinkerie neurtzen duen indize ezagunenien, hau Gini indizie da, eta abia puntu bezala, dudei gabe horrek bentaja bat ematen digu. Baina daukagun erronka da hortan segitzie eta hobetzen segitzie. Krisile krisi, desberdinkerie ez handitzia, gizarte kohesionatu bat izatea, Gipuzku kohesionatu baten bizitzia, gizarte bateratugo eta egonkorrago bat egin ahal izateko. Eta hemen, igual gero komentau lehizkeu, pixkat oso azaletik, helburu hortan, ez lehen esaten genuen, oain sortu die edo sortu lehizke mugimendu batzuk edo elementu batzuk kontutan hartzekuek. Eta, hor batzuk izendatu ditut, pixkatola burure etorritakoek, adibidez, hilabete pare hauetan telelanai buruz asko hitzein dugu, dudei gabe telelanak oportunitatzu sortzen ditu, espero dut kontziliazioen laguntzien, naiz eta oraindik bide luzie daukeu nahiteko, baina guk beti behitzen dugu gure ikuspegitik, eta honek dudei gabe badauke baita ere beste aspekto batzuk, ze balore antzi maila batetik aurreako lanak dielako telelanien sartu leikenak, eta lurralde danetan ez talako posible. Edo online hezkuntza hitz egiten deunean, kontziente izan behar dugu eta geure lurraldien bertan, badiela kolektibo edo famili batzuk, igual internetea akzeso nahiko ez daukebenak, edo behaien etxien ez daukebenak giro bat ikasketak eta hezkuntza prozesu hori online ondo emateko, eta inkluso horrek pixkat beste puntu bat gehitzen du, ia oain arte gertatzen izana, eta da hezkuntza duten edo estudioa dituzten gurasuek ematen dioen laguntza behaien seme alabai ikasketak egiteko orduen, behaien prozesu formatibo zuen, eta hezkuntza ez daukebenak edo estudio ez daukeben gurasuek eman ezin debena batzutan. Eta horrek desberdinkeri batzu sortzen ditu, ze hezkuntza bukeran dakigun bezala etorkizuneko oportunitateak eta aukerak ezartzen ditu. Beraz,
Bueno, dudai gabe hauetako batzuk teknologikoki lehendik bagenuzken, ez die berriek, baina egile da, oain, seguru aski hasi gehala erabiltzen eta erabilera horren zati bat geratu ingoala. Ohitura eta joera berri hauekin kontziente izan behar dugu, igual beste helburu batzutan, desberdinkerien kasuen bezala, inpaktu batzuk izan lizkela. Zer esanik ez, osasun publikoen inguruen, eta batzutan ez gara kontziente, lurralde garatu batzutan, osasun publiko bat eukitzie gu daukegun bezala, ez dela posible, edo online salmentak. Honeke gure lurraldien eta gure merkataritza sarien sortu lehizken inpaktuek eta joerak. Beraz, askotan hitz egiten dugu, geure ohitura eta joeran inguruen, baina kontuen izan behar dugu tendentzia hau edanak, baita ere inpaktatzen debela gure helburu baten. Eta kasu honetan, ni zentrau naiz desberdinkerien kasu hortan. Beraz, helburu bezala, ez dugu aldatu helburu, leku berta jo nahi dugu, baina nik bai azpimarratu nahiko nuke erronka bat. Eta da, eta gero aipaukoet baita ere etxeko lan bezala aipaukoet. Eta da, nik gure elefantie deitzen diot, mundu anglosajoien bauko termino bat, esaten debena, behaien salan daun elefantie. Hori erabiltzen debe, dano kontziente gean gaiei buruz gai bat identifikatzeko, baina inok itzein nahi ez deun, edo inok itzeit ez deun gai horiei buruz identifikatzeko. Nere ustez, gure elefantie ongizate ereduen jasangarritasune da. Nik uste dut, dano kontziente gehala, jasangarritasun horrek erronka handi bat daukela momentu honetan, eta demografiati bakarrik, beste gauza asko jarri lehizkegu mai gainien, baina demografiati bakarrik, jasangarritasun horrek badu momentu honetan erronka importante bat, eta gero, etxeko lan bezala pixkat gehiago itzeingo etonen inguruen. Eta honekin, azkenengo puntura pasatzen naiz. Pixkat gogoetak eo lehen esaten nuen bezala etxeko lanak. Dudaik ez dago, etorkizuneko apustuek egin behar ditugu. Etorkizuneko apustuek egin behar ginen gauzak ondo ziguzenien, hau da, aurtengo urtarrilen, eta oain momentu honetan, eta krisi honen barruen, oaindik eta arrazoi gehiago dago etorkizuneko apustu horiek egiten segitzeko. Neurriek jarri behar ditugu, gizartien zati bati, lehen esaten nun basamortuko bidea egiten laguntzeko, eta berriz behaien abiadura edo velozidadi hartzen laguntzeko eta normalizatzeko. Baina baita ere, etorkizuneko apustuekin segin behar dugu. Lehen hasitako gauza batzukin segin behar dugu, ze benetan ekonomi indartsu bat, etorkizuneko ekonomi indartsu bat gabe, desde logo gure ongizate maila ez da jasangarri izango. Baina etorkizuneko apustuekin behar ditugu, erabakitzeko ahalmena zainduz baitaren. Eta hori itzeingoet baita ere pixkat horren inguruen, gure eskumenai buruz, gure eskumenan defentzai buruz, eta gure eskumenak zaintzien buruz. Eta gero, lidergo partekatuen inguruene zerbait esango dut, nik uste dut, momentu hauetan zerbait ikasi beharko gendukela lidergo eta erakunden arteko elkarlanaz. Lau etxeko lan, beraz, jartzen ditutenak geuretzat eta hartu nahi duen guztientzat. Zenik uste dut danon etxeko lanak dira. Lehena da, gure eskumenak zaindu eta defendatzea. Momentu honetan, koiunturalki, krisi garaidanetan bezala, gure eskumenak izpide izaten dira. Ze askotan ikusi dugu erabilera politiko bat egiten dela, eta norbean buruei behitu beharrien ze gauza ditun ondo eta ze gauza ditun gaizki, beti hobeto izaten da beste batzun privilegio edo supuestamente privilegio batzutaz hitz egitea. Beraz, nik uste dut momentu honetan
giro politikoek ez diula lagunduko gure eskumenan inguruen lasaitasun bat izaten. Eta gure eskumenak zaintze honek baditu baita ere beste bi adarmutur edo bi helduleku. Bat da erabakitze zentruena eta bestie da kaudimen edo finantzieroki ondo egotiena. Erabakitze zentruenakin esan nahi ditena da gero eta gauza gehiago fiskalidadien baita ere, tratatzen ari die Europa mailan edo OCDE mailan, hau da, ELGA mailan, hau da, ez da gugandik goragoko erakunde batzutan, osea, inkluso estatu eta estatutatik gorako erakunde batzutan. Claro, guk daukeun tamainatik, arriskua daukeu bukaeran zentro horietan erabakitzen dien gauzak, azken momentuen transponitzen eta ezartzen juteko, eta benetan gure eskumenak ez erabiltzeko, gure realidadeko edo gure realidadea, fiskalidadea moldatzeko. Nik uste dut importantia dela gukan hanka bat izatie beti, talde lan horietan egotie, erabakitan influitzeko, igual pixka gehitxo esatie da, baina dudai gabe bai garaiz gauzak ikusteko eta bai garaiz gu ere amoldatzen juteko lan talde horietan hitz egiten dan gauzei buruz. Ze bestela, gure eskumenak eta gure pisu espezifikoatik izango ditugu teorian, baina gure fiskalidadien gauza asko kanpotik etorriko dira. Hemen debate bat egon lehizke, momentu honetan multilateralismoen krisile dagokionez, ia honeko segituko duen ez duen, baina nik uste dut Europa mailan mintzat bai segituko dula, beste gauza da Europatik gora, eta mundu mailan, eta beste organizazio batzutan, baina honen kontziente izan behar deu, eta jendie prestatuta eduki behar deu, leku horietan eta nazioarteko talde lan horietan guk ere presentzi bat izate. Eta bigarrena, eskumenen inguruen da baita ere kaudimenan ingurukoa. Hau da, beharrezkoa da kaudimen finantziero bat, beharrezkoa da guk solventzi bat mantentzie finantzieroki, ze bukaran interveniuta baldin mazaude, bai, eskumenak izango dituzu, baina ezin dituzu erabili. Beraz, kaudimen finantziero ez da bakarrik garrantzitsue lehen esaten un kontrazikliko papel hori betetzeko, baizik gure kasuen baita ere eskumenak zaintzeko. Fiskalidadien eta ekonomi berriek baita ere ekarri digue beste erronka bat. Eta hau, azkar pasaukoet, ze ulertzen dut danok kontziente zatela, gero eta gehiago online salmentak, plataforma kolaboratibo edo lankidetza plataformak eta kriptomonetak ekonomien zati gero eta ondilo behartzen nahi dire. Eta enkambio gure fiskalidadiek, guriek eta fiskalidade tradizionalak ez daude diseinauta hori kontutan izateko. Berrize, gai hauek batez be Europa mailan eta OCDE mailan lantzen nahi dien, baina, importantia izango da ematen dien aurrera pausuek sentidu honetan eta guk ere gure viaje, gure bidaiak egin behar ditugu lehen esaten nuen bezala. Ze bestela, bakarrik dedikauko gea kanpoti datorren gauzak instalatzea. Gaina lehen ikusi dugu, krisi garaien areagotu iten die, hauetako gauza batzuk, bai online salmentak eta online zerbitzuek, eta dudai gabe aurrekoekin lotura dauke erabakitze zentro horien bitartez. Hirugarrena, lehen aipatu dut, gure elefantia, ongizate ereduaren jasangarritasuna. Eta hemen, nik uste dut, printzipio batzuk ezartze beharrezko dela, edo joku arau batzuk. Lehena, dudai gabe erronka oso komplexu dela. Eta ez dula balio esaldi bateko soluzioek. Eta askotan letzen ditugu, entzuten ditugu, hitz bakarreko, ordaindu dezala ez dakiz zeinek. Ez, hau
gai oso konplexua da, honek denbora asko eskatzen du, eta denbora da faltako zakuna. Ze denbora pasatzen dihue, eta lehen esaten nuen bezala demografiatik bakarrik, jasangarritasun honen kontra guez. Eta nik uste dut ez gehala kontziente, ez gehala kontziente zer daukeun, eta ez gehala kontziente ez dara ze jokatzen nahi gehan. Eta nik uste hor pedagogi pixkate egin berra badaukeula. Ez gehala kontziente, zer dauzkeun, osasun mailan, osasun zerbitzuetan, hezkuntza zerbitzuetan, ez gehala kontziente guk momentu honetan daukeun ongizate maila. Eta ez bagea kontziente oso zaila da baloratzea, eta baloratzea ez gauza bat oso zaila da defendatzea. Beraz, nik uste hemen pedagogia egin beharra daukeula, edo pedagogia egiten segitu behar duela. Eta gizartie prestatu behar da seriotasunez honen inguruen eztabaidatzeko. Momentu honetan batzutan ikuste ditugu, zentzu pixkat gizarte infantilizatu batenak, eta hemen tokauko zakuna da lehentasunek ezartziek gizarte bezala. Eta ume batek ez du lehentasunek ezartzen, ume batek dana nahi du. Juguetie, karameluek dana nahi du. Eta hemen lehentasunek ezarri behar ditugu. Beraz, zenbat eta lehenago prestatzen gehan gizarte bezala, seriotasunez eztabaidatzeko honen inguruen, guretzako hobe izangoa eta batez be ondorengo belaunaldintzako. Nire ustez eztabaida politikotik kanpo egon behar du, eta hemen danon artien landu beharreko gai bada. Hori testan bitartien, jarraituko dugu, eta musika jarraituko du, baina musika gelditzen den momentuen ikusiko dugu silaik ez daula. Ez batentzat, ez inontzat, eta benetan arazo bat izan ikeu. Eta hemen, beharrezko da, belaunaldi arteko ikuspegi batekin jokatzea eta inkluso nik esango nuke belaunaldi arteko esku zabaltasun batekin. Nik honen inguruen pentsatzetan nien, ongizate ereduen jasangarritasunen, beti burure etortzetatena da askotan esaten dana enpresatan. Lehenengo belaunaldiek sortzen du, bigarrengo belaunaldiek hazi eta desarrollatzen du, eta hirugarrenak likida egiten du. Nik uste dut, aurreko gure generazioek eskubideen inguruen borroka asko intzebela eta lortu zituztela, guk gaur askotan nahiko baloratzen ditugun eskubide asko. Hurrengo generazio batek, behaien lan gogorrai esker, danan lan gogorrai esker, iritsi gehan puntu honta eta dauzkaun zerbitzuek, eta ongizate maila beraz, eta nik ez nuke nahi, hirugarren likidazioko belaunaldi izatea. Ez nuke nahi behintzat, hurrengo gure seme-alabei erregalo hori guztia. Eta azkenik, erakunden arteko lidergo partekatua. Nik uste dut krisi honek baita ere, biztan jarri duna da, erakunde arteko elkarlanik ez dela egon. Eta ez bakarrik globalizazio, protekzionismo, hemen, inkluso Europan bertan ikusten badeu, iparraldekuek eta hegoaldekuek, bakoitzak beri egiten du, estatu mailan, baina inkluso ez dauku urrutira joan beharrik. Nik uste dut inkluso autokritika, danontzako autokritika izan behar dula, hemen bertan inkluso udal batzu beste udalakin konpetitzen debe, udalak aldundilekin, aldundilen artien. Nik uste dut, beharrezko edala lidergo partekatu bat, olako erronka eta olako momentuei aurre egiteko, eta nik uste dut momentu honetan, bai erakunde aldetik eta bai aktore politikoen gandik, ez deula eduki gaitasun hori eta ez dala egon nire ustez lidergo hori benetan gauza batzuk eztabaidatik ateatzeko eta elkarlanian juteko. Eta hauxe izango litzake nire aldetik, nire egiten ditutan lau etxeko lan hauek, baina danoi gonbitie pasatzitzuenak, baita ere zuenak egiteko,
pixka bat errepaso bat, agertoki berri honetan, ekonomiak eta finantzak izan deben bilakaera eta etorkizuna begira duzun erronkatik. Eskerrik asko da nahi. Oso ondo, Javier. Entzuten zait, ezta? Bai. Bueno, lehenik eta behin, nik ere Javierren parte hartzea eskertu nahiko luke. Beti da beresgarria jakitea zein dan ogasunaren zeintzuk dira ogasunaren erronka nagusienak eta zeintzuk dira ogasunak dituen baliabideak, ez? Batik bat COVID-aren krisiaren ondorioz dakagun kontekstuan. Nik uste azken urte hauetan Gipuzkoako ogasuna egin duen esfortzua oso handia izan dela. Lurraldearen desberdinkeria honen gutxitzeko ahalmen horretan, baina ez bakarrik hortan, baizik eta oso apostu interesgarria egin duela Gipuzkoako lurraldea bai berrikuntzan eta bai ekintzailetza munduan ere erreferentzi bat izan dadin. Nire gustatuko litzaidake, ez gabiltza oso ondo denboraz, baina bai gustatuko litzaidake Javier egitea errepaso txiki bat. Ogasunak egindako azken urte hauetan eta konkretuko azken hilabete hauetan egin duen esfortzu ikaragarri horren errepaso txiki bat. Nik uste badaudela zenbait puntu garrantzitsua dianak, ez? Bat, desberdinkeria gutxieneko ahalmen horren harira hartu diren erabakiak, baita ere ekintzailetasun eta berrikuntza arloan Gipuzkoa erreferentzia izan dadin egindako apostu hortan, eta baita ere azkeneko zure erakusketan azkeneko partian hitz egin duzun alde hortan nola erabakiak hemen edo gure lurraldean geratzeko saiakera hortan langileek enpresen partaidetzan hartzeko egiten duen apostu hortan, ez? Iruditzen baldin bazaizu, Javier, nire gustatuko litzaidake egitea errepaso txiki bat azken urte hauetan eta azkeneko hilabete hauetan ekintzailetza eta berrikuntzan arloan hartu dituzuen erabaki horiei buruz. Zenbat egun dauzkegu, erantzuteko? Azpimarragarriena gutxienez. Telegrafikoki. Lehenengo gauza, ekonomia arloan, aurreko legealdian egin genuen hausnarketan, 3 lanlerro definitu ginen. Bat izan zen, erabakitze zentruek Gipuzkoan apuntalatzea, ze ikusten genuen arrisku bat, enpresak saltzeko, erabakitze zentruek kanpoa emateko, eta esperientziek esaten zion, erabakitze zentruek kanpoa jundakuen, epe erdira, arazoek izaten ginula. Askotan deslokalizazio bezala. Bigarren azan, gauza bada, zure enpresa sarie defenditzea, baina baita ere gure lurraldiek izan behar du lurralde oparo bat, ez? Hau da, izan behar du lurralde bat non proiektu berriek sortzen dien eta enpresa berriek sortzen dien, ez? Eta hor, guk hausnarketa bat egin genuen guk ze papel jolastu behar gendun, eta ze papel ez. Eta iruditu zikuna zan, guk gai izan lehikeula diru laguntzak emateko adibidez, baina diru bakarrik ematen gendula. Hau da, guk ez genditula aportatzen persona hauek behar dituzten beste gauza asko. Guk trakzionatzeko, askotan sorbalda bat, preokupazioek konpartitzeko, behaiekin hartu eta bezero berriek ikustea, lurralde berriek ikustea, esperientziile konpartiu. Guk ikusi genuen, guk ez gendukola gaitasunik hori egiteko. Eta beraz, beharrezko ezala, inbertsioko industri bat, hau da, 3 batzuk inkorporatzie ekuazio horietan, dirue jartzez aparte, behaien ezagutza eta implikazioa jartzen zebena. Smart capital edo ez kapital inteligente edo deitzen zakona, ez? Osa, ez di euro bakarrik, ez? Baita ere, da, behaien involukrazio ezagutza eta dana. Orduan, hor, apustu bat egin gendun, 3. lanlerro ezan, personak eta proiektuek erakartzie Gipuzkoa, baina ekintzailetza arlo hortan erabaki hori hartuta, hau da, 3. bitartez aktuatze hori konturatu ginen 3. horiek ez zeudela asko bintzat.
ze hemen inbertsioko industri bat ez dugu eduki. Garai baten kutxak egiten zeuden papel hori pixkat, eta geho bestia aktore publikoek izan ditugu, adibidez, arrisku kapitaleko fondo publikoek. Baina ez dugu eduki industri bat bezala. Orduan, guk pixkat egin dituguna da, saiaugea neurri batzuk jartzen, kondizioek edo ahalbidetzeko, lurralde hontan, lan hori egin nahi dunak, modu kompetitibo baten egin ahal izateko. Gu dudek ez daukegu, hau bizitza personala garatzeko leku ezin hobi edala, baina arlo hortan bere bizi profesionala baitare garatu nahi dunantzako, saiatu ginen azan kondizio egiten. Zerta ezain nahi zitzeiten? Fiskalidade bat egin genuen Business Angel inguruen, edo saiatu ginen bintzat, mundu mailako praktika hoberenak identifikatzen eta erakartzen, eta sentidu hortan EIS 6 erresuma batuko EIS eskema ekarri gendun. Ni uste nazioarte mailan praktika hoberenetako bezala izendatuta eta rekonozimentu hori daukela. Hori onartu gendun, eta gero baitare iruditzen zikun hoie die behaiek bere kapitala inbertitzen debenak, baina gero besten kapitalak inbertitzen debenak, hau da, venture capital edo arrisku kapitaleko sektorentzako, baitare fiskalidade bat egin dugu, nahiko berritzaile estatu mailan, eta, horre denborak esango diu, hauek epe luzeko proiektu die, epe luzien ikusten die politika hauen emaitzak, baina nik esango nukeia aigeala ikusten emaitza batzuk. Eta gero, oso telegrafikoki, erabakitze zentruen inguruen, guk benetako apustu bat egin genuen langileen partaidetzan inguruen. Eta langileen partaidetzan, eta noski komplementario die, lan hildo hau edanak, langileen partaidetzan inguruen, pausu nabarmenak eman ditugu, oraingo neurrietan, krisien neurrietan indartu egin dugu berriz, eta guk sinisten dugu langileen partaidetzan, eta iruditzen zaku, bai erabakitza zentruk hemen eukitzeko, bai talentue apuntalatzeko, eta sobretodo danan implikazioe eta bultzada hori lortzeko, dudai gabe oso ona dela. Eta bestaldetik, desberdinkeri ikuspegitik, noski oso eskema ona da. Aberastasunen partiketa oso ona da. Eta hori izango litzake honen arira, badakigu neurri hauek indarrean denbora gutxi daramatela, eta zaila dela balorazio bat egitea ogasunaren aldetik. Baina zuen, zakit, igual, oraindik datu objektibo asko ez ditu, baina zein da zuen iritzia, ze sentitzen duzu, gizartearengatik ze jaso duzu, ekintzailetza alorrean diseinatu dituzuen neurri guzti hauen arira? Hor, datu batzuk emate aldea, eta ez daukagu helburu bat bakoitzien, hauek oso epe luzeko gauzak dira, baina adibidez, langileen partaidetzan, hau 2016en bukaeran abenduen onartu gendun, pena da, oraindik 2019ko kanpaina oaina igea, beraz, hemendik hilabete izango ditugu datu horiek, baina 150 enpresatan egon die langileen partaidetzak, eta 700 langiletik gora, 750 langiletik gora, sartu dira kapitalien eta sartu dira langileen partaidetzako prozesutan. Beraz, nik akordatzen naiz, erresuma batuko hor nutal informia entzun persona bat da oso ezaune, arek esan zien erresuma batuen 81 enpresa sartu ziela urte baten, erresuma batu osuen. Beraz, laukatu izateko ez da gaizki. Eta gero, beste kasuetan, bai Business Angel da, bai arrisku kapital, venture kapitalen, hemen horrela urte bat behar ez zion. Ez zion personaik hemen horta dedikatzen zanik. Eta gaur egunin dauzkegu gestorak, eta gaina gestorak sortzen nahi die bertakoek. Beraz, desde logo, uste baino azkarro izan da, baina, porque hau beti epe luzeko da, baina nik sentsazio bai dauket, behintzat izan dula, ongitorri bat. Bai, nik
ikusi dudana ikusita, egia esan nik uste bai Gipuzkoak eta baita ere Bizkaiak egindako lana estatu mailan erreferentzi bat izan dela. Gure alboan ez daukagu ogasunak, bai Gipuzkoako eta bai Bizkaiko ogasunak egindako apustuetatik oso gertu dagoen beste erakunderik. Niri bai gustatuko litzaidake, Javier, azkeneko minutu hauetan zia denboraz kanpo gabitz, zein izango dan ekintzailetza arloan eta gehiago enpresariaren ikuspuntutik zuek zein neurri ikusten duzue izan daitezkeela hurrengoak martxan jarri daitezkeenak edo zuen burura etortzen zaizkizuen hurrengo pausoak. Ahalmenik baldin badegu gutxienez. Bai, ekintzailetzan inguruen, guk jarraitzen dugu inbertsioko industria, jarraitzen dugu 3 lanildo horiekin, iruditzezako benetan lanildo onak diela eta oraindik badauzkola gauzakiteko. Personan inguruen, aigea stock optionsen eskemak aztertzen eta nahi genuke hori sartu, ez enpresa handitako retribuzio bezala, ointzako ez, eta startupak askotan ez daukabe gaitasunik talentu erakartzeko ez dilako kapazak nomina horiek batzeko. Orduan, stock options horiek die askotan talentu erakartzeko ez, biler pauko izut ez, edo pauko izut proiektuen exituekin ez. Eta hori bai aigea lantzen, nik espero dut bultzada bat ematen nion, eta jarraitzen dugu mundu mailan praktika honenak identifikatzen, ze benetan daukeu lurralde bat dinamismo handikue, proiektu oso na dauzkeu. De hecho, Europatik H2020 eta holako finantziazio iturritan finantziazio asko lortzen dugu. Gipuzkoan tamainak daukena baino askozaz gehiago. Horrek esan nahi du, hemengo proiektuen kalidadie oso ona dela. Horrek esan nahi du, baditugula personak etorkizuneako gaitasunakin holako proiektuek emateko. Eta, gukin berduna da, kondizioek eman eta tresnak eman behaien gaitasun hori dana desarrollatzeko. Ondo, Javier. Ordua iritsi dela uste dut, ezakit beste norbaitek galderaren bat egiteko aukera duen, ezakit ikusi dezakegun edo ez, horrela ez bada, nire aldetik amaitutzat emango nuke saioa, ezakit ikusten dudan, ezakit almena dakagun ikusteko edo ez, ikuste ezakagula galderarik, nire aldetikan, eskertu bakar besterik ez, mila esker, Javier, oso interesgarria izan da, eta hurrengora arte. Eskerrik asko Amaia, eskerrik asko horre ontzaten danoi, eta eskerrik asko Mondragon Unibertsitateei aukera emateatik. Oso ondo, Javier, hurrengora arte.